Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi, Goiuri Mai, egunon ostegun miragarri honetan. Egunon Inigo, ostegun miragarria? Egunon bai, oida, ostegun miragarria, eta hori? Bizitza beran mirari bat delako, aizu, Egun senti bakoitza mirari bat delako, eta zuekin irratsaio bakoitza mirari bat ere badelako. Lotura ona Inigo, edo besan da Kristoren lotura. 1955 jaio zen New Yorken Sister Act filmeko aizpa Mary Clarence. Hau da, Whoopi Goldberg. Karine Elaine Johnson ezagunagoa Whoopi Goldberg desizenaz Manhattanen jaio zen. 1984an egin zuen debuta Broadwayen Whoopi Goldberg bakarkako ikuskizunarekin arrakastandiz. Eta bere zinemako papera ipagarrien artean, adibidez, badaude The Color Purple, Ghost, Sister Act, The Lion King, The Associate Girl, edo Girl Interrupted. Hori, ez alda miragarria. Guazen iztegira Inigo. Miraria. Jainkoaren edo izate jainkotiar edo mitologiko baten esku hartzeaz izandako gertakari harrigarria da. Askotan, mirari deitzen den gertaera ezin da azaldu indarrean dauden ezagutza eta zientzia erabiliz. 1883ko gaurko egunez, garai hartako jendeak zalantzari gabe mirari gisa hartu zuen zerbait gertatu zen. Meteoro zaparra da izugarri bat. Egia, meteoro ekaitz ikusgarri batek zerua argitu zuen, eta orduko 100.000 meteoro baino gehiago erregistratu zituzten. Ikuskizun apartekoa. Ongiritxian naufragoei, asteroideen antokira, irterak badakizuen ondiren, espazio untzietan, eta sanbradan aztertu zuten, jakitxuen eke bat ziezuten, azalbarurako unibertsoan, kuantifikaztek ekunura, maitu aurretik erabakiatu berra izan zuten. Meteoro jasaren ostean, Denison Olmstedek, Yale Unibertsitateko irakasleak, haren jatorria ulertu nahi izan zuen. Bere datu nahikorik ez zuenez, gutun bat argitaratu zuen New Haven Daily Herald egunkarian, publikoari informazio eskatuz. Bere ekimenak aurrekari bat ezarri zuen, lehen aldiz herritarrei ikerketa zientifikoan lankidetzan aritzeko deia egin zitzaien. Gaur egun herritarren zientzia bezala ezagutzen duguna. Herritarren zientzia, interesgarria, Harrezkero zerbait arraroa gertatzen da bakoitzean, denok galdetzen diogu geure buruari, ze izan liteke, zer izango da? Beno, italian beste modu bat eziten dute, ¿Qué será? ¿Cosa fai? ¿Qué será? ¿Qué será? Federico! ¿Qué será? ¿Qué sarà? ¿Qué sarà? ¿Qué sarà? ¿Qué sarà della mia vita? Chi lo sa? Come porto una chitarra e se la notte piangerò, una nenia di paese suonerò. Amore mio. Lotura miragarri honi esker Jimmy Fontanari buruz hitz egingo dugu, aizu, 1984an jaio zen Enrico Cirboli, Jimmy Fontana izen artistikoaz, ezagunagoa, italiar kantautore, abeslari eta musikagia. Fontana jazz munduan hasi zen, baina herri musikak eta popak egin zuten ezagun. 71ean Sanremoko jaialdian hartu zuen parte eta geroago bere kanturik ezagunenak grabatu zituen Il Mondo eta Cesara. ¿Qué será? Miraria, zer izango da ba? Beste musikari italiar bat ere, aipatu behar dugu, Gioacchino Rossini. Egia, miraria! 1878an hil zen Parisen Rossini musikagile romantikoa. Tancredi, Il Barbier de Sevilla edo Guillermo Tell daude haren lanik ezagunenen artean. Miraria! Cosa fai? Miraria! Barkatu entzule maiteok, hau da gorko loturen maila, ez dago gehiagorako. Eta gainera gauzarik miragarriena da orain Rossini entzungo dugula.
izan liteke? Galdera hori aur batek egin zezaken 2002an Galiziako hondartza batean gaieta beltz batzuk ikusi zituenean. Baina aurrek ere bazekiten nondik zetozen gaieta eta aritxo beltzak. 2002ko azaroaren 13an, asteazkenean, 67.000 tona fuelolio astun zeramatzan Prestige petroliontzia ondoratzen hasi zen Costa da Morte parean. Mesedez, horrelako mirariak inoiz gehiago ez. Nunca mais. Virgenciña de Muxía ficou enchida de merda, ben poidera ser de ouro, si a Virgenciña quixera, si a Virgenciña quixera, ai la lelo, ai la lalo, nin para ben, nin para mal, no no queremos, no nos ochan, nin para ben, nin para mal. Ba hoixe, Prestige ontziaren antzeko istorioak nunca mais. Ondoratutako itsasontzien eta altxorrak eskutatzen dituzten urruneko uharteen istorioak ezagutu nahi badituzue, irakurri Stevenson. 1850 jaio zen Edinburgen Robert Louis Stevenson abenturen eta itsasbidaien zalea zen Eskoziar idazlea. Literaturako fantasia eta abentura istorio klasikoenetako batzuen egile gisa da ezaguna, hala nola, altxorraren uhartea. The tale of Captain Flint's gold and the brave souls that sail with young Jim Hawkins, bold as can be, on the Hispaniola that braved the Black Sea. Yo ho, yo ho. Mirarietatik herritarren zientziara eta herritarren zientziatik fantasiara. Gaur egun fantasia lantzen jarraitzea zalantzari gabe mirari bat da, Ez duzue ala uste? Fantasia, gizateriaren ondare. Ba ez duzu esinestuko, baina 1940ko gaurko egunez Walt Disneyren fantasia animaziozko musikalaren estrainaldia egin zuten New Yorkeko Broadway antzokian. Ziur nago gaur gonbidatu fantastiko eta miragarriak ditugula, ezta? Fantastiko, miragarri eta magikoak Eneko Gutierrez magoarekin egongo gara Legazpiko magia jaialdiaren aurtengo edizioa aurkezteko. Aka Itzarasola gurekin izango da, planetaren mugen inguruan arituko zaigu. Eta honezkero hasia den EHU gune jardunaldia, autogestioa eta gabetza publikoa saioetaz hitz egingo dugu Izaro Gorostidirekin. Izar guztiak pres badaude, azdadila meteoro zaparra da. Zerbait gertatu bada, frogatu egin behar da. Baina mirari bat bada, ez dago azalpenik eman beharrik. Egunon fantasia fededunok azaroak 13 ditu gaur eta osteguna da. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok Mai Gorostiaga Pozo egunon. Egunon guztioi. Eta zuekin Goiuri Ezeiza handi egunon. Egunon. Eta zuekin dagoeneko mikro horbiltzen hasi barko duen Akaitz Arasola egunon. Ui, zeska sentzun den hori. Egunon. Lo dagoelako, Izketan ari zaizuena Inigo Asensio Lurbide. Gaur bigarren kafeak kosta egiten da esatea. 1068 ditu, goizak 10 eta 18 minutu, azaroak 13, gu hemen, lau, urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan. Ongi etorri guztioi, naiz erratian zarete. Bigarren kafean.
Frekuentziak ez du denbora konkreturik, baina maiera ez ikusteak. Zenbatia jogon behar naiz isilik, baina besteak beldurtzeak. Goizeko 10:20 entzuleok eta bagoaz hemen gaurkoari martxa eta forma ematen hementxe bigarren kafean. Gorkak egun ondio, ni bulegoko sarrera lortzeko irrikitan. Badakigu Gorkaren talde gustokoena dela bulego eta egia da bulegok esan zuela martxoan, 2027ko martxoan kontzertu egingo duela. Eta Gorkaia da, ez dakit, antxe dago. Zagin nonden kontzertua? Biribilan uste dut. Atzo lagun batek esan zidan ezin zuela jakiago sarrera fobia honekin. Sarrera fobia, sarrera fili izango zen. Filia, karo. Sarrera! Zenbat funtzionario egongo dira esaten, eske nik ere ez dut aurkitzen bulegoko sarrera. Nirea denak zurea izateari uzten badio. Olaientzi arte zinez taldekoekin beharrez gero hemen izan genituen akustikoan, baina Olaientzi arteren ahotsean euren diskotik entzuteko aukera ere badugu Arramazka lanetik. Nire maite dut da ze ondo Eneko magoa aspaldi ikusi gabe faltan botatzen zaitut Eneko eta bai kulturzaste magia jaialdiko babesletako bat da. Behon daizuela, Gorka eta Eneko gero egongo da hemen gurekin, goizeko eguerdiko 11 inguruan, magia trukotxoren bat ere ateratzen diogun. Edita Brokosek egun on musu asko, Edita Brokosek inoiz ez digu esan nondik entzuten gaituen. Egia da. Baina tira. Egunon, ostegunon izan dio Nekane Altzelaik, egunon zuri ere. Nik eztarri hartuta daukat, gomendioak behar ditut dio Gorkak. Hombre, atzo Nekane Altzelaik esan zuen ez, whisky beroa behartzela. Kafea, whisky beroa, estia ipatu genuen, bai, ez dakit gehiago behar dituen, Gorka. Hasi horiekin eta ea huelta ematen dio zuen. Abia puntu bezala ez daude gaizki, gerortik aurrera, beste soluzio batzuk bilatzen joan, baina nik esango nuke, onena, dela itxasora joatea. Eta isilik egotea. Deskantzatzeko. Ez dakite. Ez da ona hori? Ez daria hartuta, nik normalean pixkat inflamazioarekin edo lotzen dut, hori izaten da pixkat, ez da inbeste afonia. Ja, hori egia. Eta batutan berotzea, ondo berotzea ez darria, eta kaso bai eztiak, itxasoko urak, horrek ematen diola, pixka guztiariola beretokira joateko laguntza. Bai, baliteke. Hartu piraua tolatuetan, eta si bueltak ematen hor azpitik. Piraua da... Bai, eta horretena joaten zaizu. Konponbide baka. Bai, igual, irritazioa daukezu urgehiegi sartu delako arnaz bidetatik, baina ez bestela. Nekatu honen, hibernazioa. Egun eta gau, ezer ezarekin, urtzera noa. Denborak galduna. Hibernazioa, ez dakit hibernatzeko gogorik piztu zaion inori, gaurko giroa ez da hibernatzeko modua. Onona ere ez, baina aukera neuri gutxi. Barkaia zue, baina pixkat petraltzen hasita nago, aste hasi eta euri egingo duela iragartzen dute aplikazio guztiek, asteak aurrera egiten du, tarrakak lehor dazkagu. Eta honek osona ezin du izan, gure ekosistementzat, akaitzarazoa. Egoin da veranido de San Martín. Little Summer of San Martin. Egia da. Behin kontatzen lagun batek, musikari handi batek, joan zela furgonetarekin ari zen, ez dakit ze jaialdi izango zen, garai hauetan, baina talde bat jasotzera Bilboko aeroportura. Baina talde bat, rollo ACDC, edolako talde handi bat, bai.
Eta, oh, the weather is really nice here in the Basque Country, really warm weather, eta esan zien, yes, this is the little summer of San Martin. Eta orduztik beti grazia egiten eta horrela deitzen dionik, little summer of San Martin. Venga, nere maite duta, ez da maite duta, baina lagumatek idatzi jarriot okei bat, eta jartzi, ja estamos okei horrekin. Zer dezu maitia, eta jaja, eske okei da itxusi izaten dit. Ah, bueno. Bastante itxusi. A ver. Bastante itxusi. Okerragoa da A-H-A jartzen duzunean. Aha. Osea, nik akatu ingo zintuzket aja bat bidaltzen diazun bakoitzan. Nahiago dut okei, aja baino. Ba, zuek aukeratu. Ni alde hortatik trampista naiz eta gustatzen zait. Ze akaitzek horrela atzlodia goruntz duen hori niri violentoa egiten zait. Baina bai da pixkat belaunaldi kontua, Lehenguan ikusi nuen 3 belaunaldi emotikono beraren inguruan hausnartzen, bakoitzari ze sugeritzen zion, eta zan como pasatzen zen kaixo goxo batetik pasibo-agresibo izatera 10 urtetan. Baina ikono, esan nahi duzu berbera. Bai, berbera. Emotikono berberak ze suposatzen zen, 35, 27 edo 17 urteko norbaiten zen. Barrearen negarra, barre eginez negarra egiten duenarekin horrekin gertatzen da. Horrekin eztabaida sortzen da belaunaldien artean. Eta horrela, Esmail, irripar txiki besterik gabeko hori, ez da irriparrola hortz duna, baizik eta irripar txikia. Ez hori oso itxusia da. Begia keinoarekin ere, askotan hori gezurra da, trampa, ezakizer. Da bai, trampa, akaitze egiten diguna. Bueno, aizue, barkatu baino, konversazio baten ostean, esaten dizuna, igual zuk bialtzen badiozu, hau, akaitzi, hobeto. A2. Ok. A2. Hoi bai, A2 idatzita. Ez. Enei Eta A2 bi zenbakia. Hoi idazteko, ez diazu idazten. Ez dut akaitz sola, hain suminduta ikusi bizitzan, A2ekin bezain beste. Nik ez da. Ostras, zeona. Hor modan jarri zan, izkuntzartekotasuna bultzatzeko kaka bat. Ixilik ontzaizti izkuntzartekotasuna eta, zea. Bida, guaintxe jaso dut, begira, esan ingo dut gainera nork idatzi didan. Tolosako alkate jaunak. A2, punto, eta pentsatu dut. Ostras! Aserre dago, eta segundo berean, 1000 esker eta harridura ikurra. Pozik dago, orduan, nola dago, Tolosako alkatea. Andu Martínez Errituerto jauna, naiz irratian, zuzenean, A2 baten ostean puntu bat jartzea, oso gauza violentoa gerta daiteke. Punto. Jakin ere, bazegiatik nondik eiteken. Ez zitzelako 80ko hamarkadan jaio, baino kontu puntu hoiekin. Eta harridura ikurrekin, eta pixka lausotu inbarrazion mezu, bestela komeriak. Amatxo maitia, ostegun, nola zan, miragarria, ez da? Miragarria. Bai, olaxe gabiltza. Bueno, maite duten tartearekin abiatu beharko dugu, hemen zer diote, handu, oso jatorra da, handu etxerako modukoa, zalantzerik gabe, bai, baina, aitzak eman digu pixka berarekin sartzeko, akaitz berotu eginda, akaitz arazola oraintxe entzuleok zuzenean, jertxiak entzen, azpian, hori astore alda. Bai. Astore kamiseta elegante atera du, eta gu maite duten tarteari helduko diogu. Bida, ni hasiko naiz. Pixkat horrela mezuen interpretazioekin eta lotuta, atzo lagun batek kontatu zidan, nola, bere bizipenetatik eta etxera iritsi eta pixkat lasai sagardo gotiat irikizuela duela egun pare bat, eta familiako taldean, gurasoi eta nahiari idatzi ziela, esanez, hau bizitza ospatzeko eta maite zaituztet. Oaindikin 3 pasaia eta neaneak ez dit erantzun. Maite zaitut horri, ez? Ez dit erantzun maite zaitut hori. Baina, gaur idatzi dit, bazi joala erostera janaria ez dakize jatetxetan orain deskubritu mendula, eta ea nahi oten nuen galdetzea, baote zuten glutenik gabeko menua, ze nire lagun honek glutenari intolerantzia dio, eta eskatuko zidala niretzat. Eta pentsatu dut hori zela maite zaitut esateko bere modua. Oso polita, egia da. Oso polita iruditu zitzaidan, eta esan, Euskaldunok maite dut esatea kosta egiten zaigu. Euskaldunak eta gaina mutila bali magia. Gehiago. Niri katalan batek erakutsi zidan. Maite zaitut tete esate zidan. Polita da. Eta... Bestea, janariaren oso detaile polita da. Ingelesez asko erabiltzen dazken aldian moan jarri da baita ere,
to know me is to love me, edo olako zerbait ez esan, ni ezagutzen nauzunean, orduan sentitzen naizela maitatua, ez? Norbaitek esaten dizunean, jo, bida, egon naiz oporretan ez dakit nun, eta ekarri dizut ezagit iman hau, ze badakitzuk egiten duzula bilduma. Eta ez didazu eskatu, ez didazu esan ni oporretara joan aurretik mesedez ekarriko diazu. Ni gogoratu naiz ezagutzen zaitu dalako, eta badakidalako ohitura hori daukazula. Eta hori maitatua sentitzeko modu bat dela, ez? Norbaitek ezagutzen zaitunean. Eta egia da, pertsona hau, ez dakit, maitatua sentituko zen. Bai, eta pentsatu nuen, hori ere bada, maitatzea, eta maite zaitut esateko modu bat, askotan, maite zaitut, akaso errexegi esan diezazukeen norbaitek, baina maitasun adieraz bide, hobea edo indartsua izan daiteke. Baina tira, tarteka entzuleok, gure entzule euskaldun gizonok, elegoke hola soera, esatea lagunei edo maite ditugunoi, maite zaitut. Hemen gure txatean, Tadeu Orkolak dio, mairen porruak maite ditut. Bueno, argitu gara porruk baratzakok, Besteke baratzakok izan daitezke. Epa! Dena dator baratzatik. Bo segundo berandu iritsi naiz, txistera. Maite ditut baratza horiek. Nire lagun honek, besteak, hasieran esan ditenak okei horrekin pixkate suminduta zegoela, esan dit, hori ere ez dizut uzten, oso ados nau akaitzekin. A2 ez. Bale. Itzal, dena zalantza. Ruper Ordorikaren lan berria entzuten ari gara Durangoko azokan izango da gurekin, esango nuke hilaren bostean, abenduaren bostean, hilabete bat ere ez da falta Durangorako. Nola egongo da Julen Goikotxeago, Juri? Urduri. Baina urduri maila osasuntxuan, urduri ansiolitikoa gartzeko beharrean, mendira joaten ariko da egunero pixkaten urduritasuna jeisteko. Nik uste, lasai dagoela elkarrizketa pare bat dagoeneko lotuta dauzkagulako. Eta nork lotu ditu? Batzuk zuk, beste batzuk guk. Ez dakit? Nik lau dauzkat lotuta ja, berroita iru. Batez ere egiten dut, ez, noraiten pentsalezak, ze profesional ona, ez, irrati saieratxai bat egiteak behar du, prebisioa, eta bai, hori ondo dago, nik batez ere Julen Goikotxearen osasun mentalagatik egiten dut. Badakit, Julen... Hori da. Julen, maite zaitut, eta horregatik lotzen ditut elkarrizketak, zu ondo egon zaitezen. Horren bai, afaltzea jo nahi balin mazu ere, hortarako preste hongo nahi, gainera Julenek glutenarekin arazorik ez du beraz. Bai, Durangoko azokako gauzari garrantzitsuena falta zaigu. Sushia. Erreserba egitea sushi jatetxean. Hori ere egin behar da. Elkarrizketa guztik lotu aurretik ingo dezu. Bai, ze bestela azken elkarrizketak lotzerako mairi gabe geratuko gara, eta horrek ezin du izan. A ber, zer dio Julenek? Eskaletan jarri! Eskaletan batzuk jarrita dauzkat, Julen. Lau ez, desde luego. Lau ez dauzkat jarrita? Ez. Lotuta dauzkate. Zazuela pentsa. Gero jarriko ditut, orain zuzenen ari gara, gauza serioetan ari gara, entzuleok ulertuko duten bezalaxe. Mai Gorostiaga zein da zure maite duta? Pizkataria hartzen berriro, maitasuna, nik asko maite zaituzte, dakizue, eta horregatik bi maite dut eza, ekarritut gaur. Normalian maite duta botatzitu, baina gaur bi ezak. Bat dala, irakurriet Arrasaten ertzainak konfiskatu ditu, erretiratu ditu dozenari bat patinete trukatuta. Eta harrituta gelditu naiz, porque esatu dutela batek 108 kilometro orduko harrapatze zuela. Hain da posible. Eta iruditzen zait, ez dut maite horrelako jende. Patinetek, ondo ez dakit, igual eskatu behar genukela karril bat patinetentzako hemendik aurrera, ez dakit teknologia oso azkar etorri dalako, eta ez dakit zer. Baina ja trukatzea, eta 108 kilometro orduko harrapatzea, iruditzen zait, ez dakit. 108 kilometro orduko patinete baten gainen, eroitezea, claro. Batxe txiki bat tokatzen zaizu, eta ez dakit Arrasaten nola dauden karreterak, ondo daude, baina Tolosako batzutan ibiliezke, eroingo zineke. Eromena, ez dut ulertzen gainera zer, nola erabili gure inteligentzia horretako, ez dakit. Eta bigarrena, ja pertsonalagoa, ez dut maite bida, ez gertatu zaidan, kontalari bezala itzengo eduain, eta bolo baterako, saio baterako, eskatu diate bideo bat, eta nik ez daukat bideorik.
azteko kontalaritza dalako, bapatekoan gertatzen dalako eta dagoela. Izan daiteke bideotxoren argazki bidali ditu, kurrikuluma bidali, dosierra, dena bidali etxukun, baina bideo ez eta aurkitzen, eta daukazu bideoa, eta jak, ez dakit moskatzen adazin, filosofo bana izin orkez dit esaten, mesedez, bidali bideoa filosofatzen, edo psikologo bana, bidali bideoa psikologia egiten edo terapia egiten, zientifikoa nahi, ikertzen, laboratorion bideo bat bidali, ez dauka zentzuri, kontalaria nahi. Ez diot zure logikari utxunerik topatzen egia. Etorri nire saioak ikustera, edo konfiatu besteengan, ez dakit, ez ditut bideorik. Hilhertzen larretan, xibero gaina. Xiberoa 25, Pierpol berzaitzen lan berria, hau ere Durango kazokan izango da, eta Pierpolekin ere hariko gara, bere terretxe horrela izena du hirugarren kantuak, hau xari gara entzuten, baina Goiuriren maite dut entzun beharko du. Ba, nik maite dut eza daukat. Ara, harritzekoa. Estatistikoki Goiuriren maite dut bat ez izatea, da 170ko probabilitatea duena. Gaur maite duz ez asko izango. Asko, baina eske giroa korretara bultatzen hau eta ino ulertuko duzu. Ez dakit nola esan hau nire ingurukoak mindu gabe, Ez da nire asmoa nire ingurukoak mintzea, baina, bueno, ari gara lagun batzuk gauza bat antolatzen. Eta, elkartu gara WhatsApp talde batean, eta orduan ja hasi dira arazoak. Nik data honetan ezin dut, nik data honetan bazkaria daukat, nik data honetan kanpoan egoneko nuke, nik data honetan beste hau. Eta kezkatzen nau, ze iruditzen zait denborarekin, urte aurrera egin ala, geroz eta zailagoa izango dela, ez? Umeak, hasieran ume bat, batzuk umeak badituzte, baina gero ume gehiago egongo dira, edo gurasoen zaintza, edo dena dalakoa iritsikoa, eta geroz eta zailagoa izango da, horrelako uneak topatzea, ez? Baina, kezkatzen hauena da, etzaidala bidezkoa iruditzen, nola, denboran aurrera eginala, geroz eta zailagoa den, bere garaian gauza hauek egiteko prest egon den jendea, ez da nola esan denako kontatu gabe. Imaginatu Inigoren urtebetetza dela. Eta Inigoren 30. urtebetetza dela. Eta bere 30. urtebetetzea ospatu nahi duela, segulako festa handiarekin. Eta orduan elkartu gara denak. Eta hurrengo urtean, zuk ospatu nahi duzu, zure obra baten estreinaldi bat. Eta joan gara denak. Eta hurrengo urtean, akaitzek beste zerbait ospatu nahi du, eta joan gara denak. Baina urteko aurrera egin ala, geroz eta aukera gutxigo dauzkagu, juteko besteen gana. Eta orduan ze pasatzen da, badagoela pertsona bat, joan dena gu guztion ospakizunetara, baina berari tokatzen zaioan honean ospakizuna, besteak ez daudela libre joateko. Eta orduan pertsona horrentzat, ez zaiz bidezko iruditzen eta sarren nagoanekin. Oinarrien, jende daukela kriston aurpegia. Ez da aurpegia, nire ustez ez da aurpegia da, kontzientzia falta. Kontzientzia falta dara. Hau gure mundua. Akaitzara solazuk maite dut igual duzu. Ez, nik berez maite dut ezak. Ez, beina zita, dena ez ezkoa, lasai, ez gero, joango gara denok terapiara, uni guztiari buelta matera. Eta bideo egin. Hori da, eta bideoak egitera. Hori da, igual psikologiaren bideo hori beharko dugu, pixkat guk ere gora egiteko. Zuk lasaiak, zuk bota ez ezkoa, iluntasunean murgil gaitezen denok hemen, lasai. Esan behar nik pixkat lehengo azten ontzan egoaldiak inbedauta, ego aize hau ez zaitela bate gustatzen, esan nahi nun. Temperatura altu hauek, gero astu garan berriz egotzaintzun, kistone bipiagoen perezio temperatura, ez zait bate gustatzen. Ego aizea, askotan entzun izatet, ego aizea ero aizea dela, eta erabat ados nago. Ez zait bate gustatzen, da gaina nahi, beldurra esan nahi dut, gauzak puskatzen ditulako, ez dut esaten etxea botako dunik, baina, nekatzaritzan aitzeganak, beti beldurrez ibiltzea egoaldi honekin, hau hausiko dit, beste hausiko dit, plastiko hau altxako dit eta ez da ginu amango diten, eta hori esan nahi nun. Ez zaitela bate gustatzen egoaize hau. Nire zurekin ados, eta gainera beldur puntu bat ematen ditula aufadak hasten direnean, eta batez ere hiri eremuan nagoenean. Landaren moan baino hiri eremuan ematen dit beldurra aizeak, askotan jendeak zati, pirauekin nola ibiltzen zeat eroak bezala, eta
bai, errekan itota baino jende gehiago hiltzen da urtero, lorontzi bat burura erorita egun naizetxu batean. Estadistikoki, Hau kazetaritza oso serio izaten ari da, Badauzkat datuak edor norrek behar balin baditu kontrastatzeko informazio hau. Bai, beraz, niri ere... Da bibliografikoa jarri jotzen dezunen gaur. Hori da, jarriko du. Asko eman ditu basoa zaintzen, zuaitzei gora begira itxoiten. Bakaitz Sarasolarekin segituan sartuko gara hola gai serioagoetan, baina Tolosako alkateari referentzia egin diogu guk hemen naiz irratian, eta esan diogu adosaren ondoren punturi jartzea kontuz inberreko zerbait zela, eta erantzun ere egin digu, epa hau azkartuta daukandik, abiadura normalean jarri behar dugu, bestela zeko meria. Egunon, plazerra zuekin goizean elkartzea. Bai, ados ondoren puntua jarri dugu, baino ondoren mila esker eta esklamazio ikurra. Nik uste horrek konpondu dezakela hasierako ipunto hori. Orduan, gaizki ulertu, eta, jakinda gu batzuk neolitiko garaikoa gehala, ulertuko dezuelakoan. Beperkada bat. Soilik zurekin. Besarka da hondi bat hemendik Andu Martínez Rituertu hori, nik uste ondo konpondu duela, ezta? Oso ondo konpondu duela. Ontzat emango diogula justifikazio mezu hau, gure entzulekin elkarbanatu dugun, justifikazio mezu hau bide batez. Akaitze Sarasola, gai seriagoetan sartu behar genuela esan dugu, eta sartu beharko dugu. Tertulian jarraitzen balen badeu. Bueno, gaia izango genuke beste baterako. Bueno. Ez dakit. Bueno, eske eroizan gatik izango da, baina... Eta atzo egon omen da, atzo lagun batek, Murillo de Gallegoko lagun batek, Huesca inguruan, Maios de Riglos inguru hortan, bide batez egon ematen ditzen barko dugu, ze hor, txerri horrelako granja eta haundi bat kokatu nahi dute, eta bada herri borroka bat horren aurka, baina santzidan, ez dakite hemen kobertura ez da dilo zondo, ze badakizu gaur gauean eguzki ekaitza dator. Eta irutu zitzaidan hain kontzeptu ez dakit nola esan. Kontraesankorra, poetikoa, oksimoronianoa, gaur gauean eguzki ekaitza izango da. Badakizu ez zarten eguzki ekaitza bat? Horregatik esaten zut, zer? Nik ez zaitzaren eguzki ekaitza. Hola azaltzeko daki pixkat lehenko nirakorrenurako elbur jode goierri. Hemen ere bagoaz, iturrietara, entzuleok, kazetaritza, hemen ari garen egiten bigarren kafea. Nengo azaldu zitzaiten hola Instagramen ustet, eta bai jartzezun zala, ez dakit, suzko bola bat bezala botatzen dula, ulertu nunagatiken, eta orduan horrek sortzen du. Eta de hecho egun hauetan zerua behi asko ibiltzeinak aurora borealak ikusteko aukera omen zion, eta entzun ditut batzuk atzo ez eraneun gauen lainotuta zehola, etzala aukera egon, da ber gaur gauen, ez dakik gaur gauen loindet, eta... Atzo lainotutan nun? Gauen, lainotu inomentzan, ez dakik nik gauetan loiet. Honik. Eguzkia subola jaurtitzen da bilen horretan, akaitzera sola lotan izaten da. Nik atzo elutxe eta sagarotegian afaldu nuen, nintzen inoiz bertan egondakoa, eta kategorian egon ginen, bai? Eta 12 inguru edo eguzkia Oskarbi zegoen. Bai? Nire gauetan... Atzo ez, nik eraneun esaten dut, Atzo ez dakit gauen estetikuzine idazten diten jendeak eta horre ibiltzen da jendeak eta iturriak, ez ditut iturriak zehazteko gaur goizen, baina gaur gauen ez dakit norbaitek ikusi ditun aurora borealak Tolosa inguruan. Dakit eraneun gauen saiatu zala jende bat ikusten eta lainotu azelako keja entzun nunik. Nik atzo buruntzaldean ikusi nuen eguzkia Oskarbi zegoela, eguzkia barkatu, zerua. Baina... Gauetan asko ibiltzen zatezuek alean, Nik betidanik izan naiz gautxoria. Gautxoria? Nire gauetan etxean egoten izan, bakizu zergatik beldurra ematen didalako?
Ibis eremitiarekin tope egitea. Hola, orain Euskal Herrian topatu duten ibis eremita, baina daukan aurpegi, beldurrezko aurpegi itxusi hori, nahi beldurra ematen dit gauez, ibis eremita batekin topo egiteak, eta orduan etxen baten ez txintxo. Ez zuek bezala. Niri atzo etxean susto mantzidana zimitz kiratzuna izan zen. Baiet, ez dakizu zeran zimitz kiratzuna? Ba, segulako arazoa, Bilbon arazoa handia daukate hemen, ez zain beste. Zimitz? Bai, zimitz. Txintxe apestosa, zimitz kiratzuna. Eta guain, hotza egiten duenean, etxe bar, zuk lehio erikitzen balin baduzu, segituan etxe barrura sartzen dira, ze beroaren bila ibiltzen dira. Bai, baina atzo, ikarrezko egoizia zegoen, nik etxea irikita utzi nuen pixatola ventilatzeko, egun nola gozoa zegoen, eta etxera sartu zen, eta etxean ez zuen kalean baino bero gehiago egiten. Eta kiratxa benetan dauka? Kiratxa hiltzen baduzu. Hiltzen baduzu, bai. Hiltzen baduzu. Bai. Zimitzak, ez dakit hil behar diren, egia esan igual badira asko diren horretan, igual ez oso egokiak gure ekosistementzat ez dakit. Ziztatzen ez duen espezie inbaditzaia. Hoi da. Inbaditzaia bane bat. Akatu inbadia. Beintxa, atzuen nuen akatu, batetik usain txarra utziko zuelako, eta bestetik enekielako, gero akaitzek gaur bronka botako ote zidan ekosistemen desorekaren sortzaile nagusi izango nintzelako. Baina ez, akatzen badituzu ez. Behatxatuta sentitzen badira botatzen dute. Beraz, azkar akatzen badituzu ez dute botatzen. Mehatxatuta sentitzen bada. Egon nahi lo, eta usain dukuen me. Usaingo gaikarri eta iraunkorra atera dezake. Edo goxo gerturatzen bazara, ez dira sentituko horrela. Igual piano joko diot orduan. Ez dute zizte egiten behintzat. Ez dute zizte egiten, baina antzadenez estanda egin du Euskal Herrian zimitz marroi kirastunarek. Marroia dio. Bai. Erde marroiak, bai. Baina plaga izan dugu. Oindala urte bete hola izan zala, brutal, bai. Pentsa, gaur joan eta akatuko etela. Piano joko jo pixka relajatzeko, eta gero, habla! Katapun, tximpun. Ontarako ekarri du bakaitz? Ez, baina egia da, enaiz gai izaten ari... Oso pozina. Ez gertatu zitaizen zimitzarekin, antzegoela eta beldurtu egin ziren. Baina bakarra zan o asko zian? Bakarra zan, da susto eman zidan. Normalean... Txikidia, ez da? Bai, baino... Komunera sartu eta antzegoen, eta bapatean egan nire paretik pasatzen da... Gauza bat egan oso gertu beltza, susto txiki bat hartu nuen, etzen hola bihotzekoa jasateko modukoa izan, baina... Mikroinfarto. Bai, hori da. Nik badaki zein dan onena eguzki ekaitzentzako, dia sandaliak atiuskak. Zegiten dugu pertsona honekin. Ez dakit gaur zer gertatu zaigun. Egoaizea seguro dela, Egoaizea, eta zimitzak. Eta zimitzak. Bueno, zer da? Zer da zer sandalik atiuska bat? Ba, katiuskan diba, baina zulo duna. Eta ze funtzio dauk? Ba, ez dakit, hobeto. Dekoratiboa. Hobeto kudeatzen duzu, eguzki gaitza. Nola esan. Joak etatzeak beti. Bueno, ordon, gaur ikusi daitezke aurora borealisak. Entzuleo, bosgarren saiak ere egiten ari nintzen hau bide normal batera eramateko. Baina jende honek bide txurrak bestirik ez ditu maite. Eta behin eta berriz, eguzki ekaitza ibis eremitanik, egia da ibis eremita ikusi nuenean Nafarroan agertu dela, eta bar. Netaz guatuko zinete, gutxinez. Akaitzekin gogoratu nintzen momentuan bertan, eskerrak gure basozainak irakatsi zigun. Hor bai iturri serioetan aritu ginela. Ari naiz pentsatzen gaur ere iturri serioetara joan beharko dugula momenturen batean. Baina goiuri galderat egin du, nahiko onargarria dena ere, dena esan behar dugu. Ea gaur, usteguna, gero pintxopotea eta gero ondoren, ea ikusiko dugun eguzki ekaitza, aurora borealis edo dana delakoa. Ez dakit. Ez dakizu. Zerua hilargia ikusteko agarri bidatzen dut. Vale. Bainentzeko astrologian enaiz aditua. Diote, azaroan 14 urarte luza litekela, hori dio esak, Europako Agentzia Espazialak, pixat iturrietara joan da, bengoz, kazetaritza egiten ari gara orain bai entzuleok. Kazetaritza serioa. Serioa. Gainera, Europako Agentzia Espazialean kontaktu zuzena badaukagu. Euskaliztun pare bat, ari dira bertan lanean. Bata kuadriako laguna dut, eta hemendik Ander Martínez de Albenizi besarkada bat hori biliko dira. Operazio interplanetarioetan guk izan katxonde daukagu kuadrian. Ze daukagu kuadriako bat, ingeniero aeronautikoa dena, eta ibiltzen dena, sateliteak edo eta zundak eta pilotatzen, eta guk pixkate... Orduan zerun ibil izan da? Ez, hau lurretik pilotatzen dituzte. Eta
Bai, eta gainera guk imaginatzen dugu joystick batekin eta pixkat dola PlayStationan jokatzen bezala, eta beraiek egoten dira ordenagailuekin milaka kalkulo matematiko egiten agindu bat eman 20 ordu beranduago espaziontzi horren edo satelite horren edo danak horren feedbacka jaso eta horren arabera rekalkulatu eta gauzak egiteko. Duela urte batzuk gertatu zen, hau entzuleok barkatu horrela simple kontatzea, baino biali bartzuten, ez da nola izan zen, nora zen hori, behar dut nire kuadriakoen laguntza behar dut nire kuadriako norbaitek gogoraraztea, non aparkatu zuen gure lagun Ander Martínez de Albenizek, satelite bat ozerote zen, eta non itzaletan. Eta horrek eguzki plaka batzuk zituen, gerora jarraitzeko lanean eta informazio batzuk helarazten jarraitzeko Europako Agentzia Espazialera. Baina itzaletan aparkatu zuten. Eta orduan, uste dut operazioa antxe bukatu zela. Orduan gure katxondea hori da. Gaizki aparkatu zutela. Gaizki aparkatu zutela katxarro hura. Baina mesedez, kuadriakoek lagundi ezatela, hau argitzen, ze uste dut, gure entzulei seriotasunez hitz egiten jarraitzeko, hasiko garela. Julenek dio, zeren zai gaude entrevistarako? Ja, eske Ander Martínez Albeniz oso entrevistatu hona da. Bai, hala da, egingo du. Bueno, minutu batzuk badauzkagu, akaitz proposamen badauka zuretzat. Gaurko ekarri dezun gaia, eta zure kuadernoan eskuz idatzita eta inork ulertzeko modurik ezten eskema hori bitan banatuko dugu. Vale. Abiatuko dugu gaur, eta ondo baderitzuzu, ez dakit, datorren astean, edo berriz etorriko zara, eguaizea pasa denean, Little Summer of San Martin amaitu denean, eta helduko diogu pixkate sakonago, baina planetaren mugen inguruan hitz egiteko proposamenarekin iritsi zara, eta bagenituen hor, nolabait iraganean, 2008an, esango nuke nazioarteko zientziak edo, plazaratu zituen behar batzuk eta akordio batzuk edo egin behar batzuk, ez da? Bai, hoi da, planetan mugak, limites del planeta gazteleraz, planteatu zien 2008, 2008 esan dezu, baina, 2008 Markatu, zure letra eurertzea ere, nik asumitu dut 2008 jartzen zuela. Nire irakasle bat ematen zu. Bai, 2008 proposatu zien muga batzuk die, parametro zientifiko batzutan oinarrituta, eta helburua zen muga hauen bitartez zehaztea planetan egonkortasuna bermatuko zuten egoera baten mantentzea. Eta egonkortasuna esaten detenen da gizakian biziraupena bermatzen duten egoera batzuk bermatzea, nola bai esateko. Orduan, 9 muga proposatu ziren bere garaien, alde batetik izango dile, azkarra aipatzeko klima aldaketa, karbono dioksidoan kantitatea kontun hartuta, bioaniztasuna, bai espeziala. Nitrogeno eta fosforoan ziklo biogeokemikoak, hola labur esan duta da, fosforo eta nitrogenoa die elementu batzuk mugatuak dienak, nitrogenoa bastante atmosferan asko daola, baina lurren gutxi da, orduan muga bat suposatzen du, eta oso ezinbestekoak die bizidunen da batez ere landaren hazkuntzarako, gero lurzoruaren erabilpena, urgezaren erabilpena baitare, ozono geruzaren egoera, hau 2000garren hamarkadan eskolan ibili ginenak ozono geruzakin kaka galanta jaso genuen. Sekulakoa, egia da. Atmosferako kutsadura bestea, eta sustantzia berrien sarrera. Sustantzia berriak die, sustantzia kimikoak eta adibidez mikroplastikoak hain ezagunak dienak, nola alteratzen duten ekosistemen funtzionamentu egokia. Orduan, hau edie behatzik, ez bazait inorraztu, eta hau dena hasi izan, berez esan behar dut, Jane Goodoletaz hitzetxeko gogoan eukela. Beti, guain dela hilabete bat, bi hilda, eta bai neukela behataz hitzetxeko gogoa, baina atea zitzaiten Instagramen bideo motz bat, klima aldaketaz hitzen duten bi pertsonak indakoa, eta zan, ikusten danez, guain dela hilabete bat, atea zan, informe Europako ingurumen agentziak ateatako dokumentu baten edo txosten baten azaltzen da leno 6 muga gaindituta geneuzken gizakiak eta guain 7. bat.
gainditu deu. Eta ikusten danez, dokumento bat azanen, sare sozialez berdinetan, baina batez ere X existitzen dagoen. Ixa, bai. Ixa. Hoi da, Ixa. Ixan, jende asko kritikatuzun, aber nola liteken 9 mugatatik 7 gainditu ondoren, oaindik inorretzala hil, denak bizi jarraitzen zutela, eta ber, muga horiek ze mugadian, ez daukala inungo oinarre zientifikoik, ez balin bagea hil, oaindiken, ez balin bagea desagertu gizaki bezala, ze mugadi, zientifiko horiek zea, klimak. Zertan nahi dira. Zertan nahi dira. Muga batzu jartzen juzu, eta biziri jarraitzen dugu oaindiken, eske. Eta pixkat hortiken, irutu zitaitelako oso garrantzitsua dela, esatea, muga hauek, ez diela muga batzuk, muga pasa eta bum, hilingo geha, kolaksatu ingo deu, eta desintegratu ingo geha derrepenten, baizik muga hauek diele, no esan duten bezala, biziraupen baldintzak bermatzeko muga batzuk. Biziraupen baldintza hauek, muga hauek gaindituta, gertatzen die, naturak sortzen ditu bere mekanismo autorregulatzaile batzuk, nola baita esateko, eta oso interesgarria ditutzen daiten informeak nola aipatzen ditun 6, ez 5, ondorio bezala muga hauek gainditzen jutean eran. Eta mesedez aditu ondo entzun oso ezaguna dielako, eta azkeneko urtetan denak pasadilako. Klima desegonkortasuna. Klima desegonkortasuna izan daiteke adibidez dana bat, edo mundu mailan gertatu dien beste uholde edo lehorte handiak. Ur eta elikagai krisiak. Hoi baita, justu inguru hontan ez, baina Afrikan urte asko da mazkite bizitzen. Pandemiak, COVID, migrazioak, batez ere ur eta elikagai eskasiangatik sortutakoak, eta ekosistemen kolapsoa. Adibidez, guain itsasoko, ozeanoko ekosistema asko eta asko kolapsatzen nahi diez ez daukelako. Eta itsasoko hau aipatu dut, azkeneko muga gainditu deuna dalako itsasoen azidotzen muga. Itsasoak askotan erakutsi dute muga, karbono dioxidoan xurgatzea bermatzeko basoak landatu behar diela. Basoak landatzea askotan esan dugu, ezinezkoa dela. Basoak berez sortzen dira. Baina zuhaiztiak landatu daitezke. Zuhaiztiak landatu daitezke, eta horiek karbonoa. Baina argi dauna da, gaur egun arte, gutxi jakin dela, baina azkeneko urtetan ikerketa asko indie, zuhaiztiak baino karbono dioxido gehiago xurgatzen du itsasoak, ozeanoek. Ozeanoek berez daukate karbono dioxidoa xurgatu eta bertan mantentzeko almen handiagoa izaki lurtiar hauek, zuhaitzak kasu honetan, daukatena baino. Egonkorragoa da itsasoko karbonoa. Baino gertatzen dena da, itsasoen azidotze honekin, ozeanoak aiatu dira behaien karbono dioxidoa xurgatzeko limitera, nolabait esateko, eta gainea limite hori pixkat pasada, eta itsasoko ura pH-a aldatzea eragindu. pH aldatze honek eragindu adibidez koralak eta beste olako elikagaiez. Bizidun mugan bizizienak, nola bai esateko, oso pH konkretua behar dituztenak, oso giro konkretua behar dituztenak desagertzea. Eta pixkat azpimarratu nahi nuna hori da, 9 mugatatik 7 gainditu diteu, harritzekoa da gainea, 7 muga hauek behin gaindituta, 7 hauetatik 6, itsason azidotzea ezik beste guztik, daudeia egoera oso larrian. Eskala bat planteatuko bagenu, egoera honean dauden muga hauek, gero dago, muga pasa eta egoera kritikoa, nola baite, esango genuka, eta gero egoera oso larria. Eta 6 muga, ozeanoen azidotzeaz gaineko beste 6 muga gainditu dituenak daude egoera oso larrian. Egoera oso larria da, zera, muga pasatzen, batzuk daude handik esaten, zertako mugak jartzeko, ez gehiltzen nahi, eta pixkat nire hausnarketa hori izan gaurkoa, ez da? Aurreko eroaizeak sortu duen konversazio komiko hortatik aparte, muga batzuk gainditzen egia, gure biziraupena, azkenen gure, askotan esan dugu hemen, gure interes pertsonalako gizartearen, gizarte bezala muga batzuk gainditzen egia, gure biziraupena zalantzan jartzen dutenak, eta gaina ez deus serio hartzen gauza. Orduan,
bueno, hausnarketa hori izan. Gaur ez da gauz politxik, zentzu hontan, beti saiatzen naiz esperantzarako bidea ematen, iruditzen ditelako etorkizuna beti esperantzakin etxoin behar da, eta beti ilusio bat eduki behar da, eta ezin dela beti mezu negatibok ematen zabaldu, zein mezu negatibokin desmoralizatu ingo gehat, ez dugu ezerringo, baina bai iruditzen daitela oso konstiente hartu behar dela, 7 muga pasa diteula. Pasa ez diteun bik die ozono geruzana, pasa genula bere garaien da, lortu genuen, gizarte bezala, lortu genuen. Berriz ere itzultza egoera honea, pues, sustantzia kimiko batzuk mugatuz, aerosolak eta zienoi, eta bestea atmosferako kutsadura. Hoi demate du, guaindiken nahiko egoera honean mantentzen egala. Baina, 7 muga pasa ditu, da 2 gehatzen die. Oso portzentaje txarra da, suspenso. Aspaldi suspenditu genuen. Bueno, pixkat gaurko hausnarketa hori da. Rebalidarako aukerari badaukagu? Bai, nik uste beti sinistu behar dula, ezoikoak hor daudela beti. Eta saiatu behar dela beti lehengo egoera itzultzen, baina pila jarri behar ditu. Pila jarri behar ditu eta lan handia daukagu egiteko, gizarte bezala. Zutena uantze araia, isildu da maiten nuen sinfonia. Akaitz Arasola, mila esker, gure eroaize partikular festa honetan parte hartzeagatik, eta baita, nola baite gai serio hauetara ere heltzen laguntzeagatik, eta iritsi garelako hausnarketa, sakon hau eta serio hauetara ere. Mila esker, eta esan dakoa ikusiko du datorren astean honen guztiaren inguruan, gai ez gai eta indikadore gauzak aletzen joaten garen. Vale, eskerrik asko. Uste nuen nintzela kurri hilargian, suba bada denetan, dolamena airean, nundira. Goizeko 11 eta minutu bat Paulin eta Julieten kantu ederra hau entzuten ari gara, baina kantua bera ere eteten joango gara, bagoazelako azken ordukoaren bila estudio zentraletara, Itxaso Leon lankidea bertan dugu, eta ark ekarriko dizkigu orduko guztiak. Itxaso Leon, egunon? Kaixo, egunon, gaur goizetik ere aipatzen aritu garen bezala, Cerberus funtsak 2 pertsona bota nahi zituen gaur Basaurin duela 4 urtetik bizi diren etxetik, batu elkarlaguntza etxe bizitza sindikatua mobilizatzen aritu da ostegun honetako lehen ordutik hori eragozteko eta ertzaintzare bertaratu da etxe gabetzea errazteko. Goizeko 8:30 aurrera batu elkarlaguntza etxe bizitza sindikatuak deituta, dozenaka pertsona mobilizatu dira Basauriko Agirre lehendakariaren kalean. Esan bezala Cerberus funtsak ostegun honetan egin nahi duen etxegabetzea geldiarazteko. Beranduago ertzaintzak borraz kargatu du. Eta bertatik Basauritik iristen ziren azken berriak, zerrelaile bat iritsi dela baieztatu dute, baita zerbitzu judiziala ere eraikina usteko. Itxura guztien arabera ez dago egoera negoziatzeko borondaterik. Eta bestelako kontu bat ere aipatuko dugu, izan ere jakin dugu Gipuzkoako fiskaltzak 14 urte eta 9 hilabeteko espetxe zigorra eta 30 eguneko lokalizazio iraunkorra eskatu dituela 16 urteko neskalagunari sexu erasoa egitea, ertsatzea, iraintzea eta tratu txarrak ematea leporatzen dion gazte batentzat. Ministerio Publikoaren behin-behineko akusazioaren idazkiak jasotzen duenez, auzipetuak harreman sentimentala izan zuen biktimarekin 2020ko irailetik abendura bitartean, eta ustez harreman horretan baliatu zen neskak 16 urte baino ez zituela harekiko kontrol jarrerak garatzeko. Esan bezala, 14 urte eta 9 hilabeteko espetxe zigorra eskatu dituzte berarentzat. Eta bestalde goazen trafikoari ere begiratu azkar bat ematera, aipatu behar dugu duela ordu erdi eskas, Barakaldon ibilgailu batek su hartu duela, A8 errepideko 124 kilometroan Kantabria
Kantabriako norantzan, larrialdietako zerbitzuak bertaratu dira eta horrek autopilaketak eragin ditu. 3 errei daude itxita uneotan. Arretaz gidatzeko eskatu du trafiko zuzendaritzak. Besterik ez oraingoz 12etan gehiago. Hortxe azken ordukoa eskerrik asko Itxaso Leon, guk aurrera egingo dugu, eta aurrera egiteko oraindik entzuten ari ginen kantu eder honekin egin nahi nukenik aurrera, ze badaukagu zer kontatua, badaukagu halako maite dut berezi bat gure erredakziora iritsi dena. Shubabada denetan dolamena airean. Lankidek idatzi digute, entzule batek deitu duela, maite dut baten berri emateko, gure estudio zentraletara idatzi dute, eta antxe jaso dute mezua, nik uste dut honek entrevista bat merezi duela Goiuri. Uien, Bikote bat nola hasi zen jakinarazteko. Bikote harrema bat nola hasi zen kontatzeko. Antza denez, mutilak neskari esan zion, gustura jango nituzke zuk egindako taloa. Nomentzen, gustura egingo nizkizukenik. Eta ala hasi ziren, eta denbora gutxira, ezkondu egin ziren. Barkatu? Entrevista nahi dugu, ja. Zederra. Aurrean dute sugarretan eman. Talo? Lo ez duten egin. Eta podere irabaztekotan zaintzare oberenak eman ezkampuan. Bular berde handitik zer dute gogoan. Mundira azaik ajo samamaia. Apaintzen zutena oan zen araia. Aizue, talogile maite oiek, guk gustora hartuko genituzke 10 minutu zuekin historia hau kontatzeko. Eta zergatik ez taloak jatera joateko ere bai, baina hori beste kontua. Da hemen oso talozaleak gara. Oso. Gero beti iristen da Durangoko azokoa eta talo hilaretan askotan taloak jateko aukerari gabe geratzen gara. Oso hilara luzeak direlako, bai. Hemen telefono utzi digute. Zoragarria historia. Deituko zaituztegu eta lotuko dugu entrevista hori entzuleok, ze hau oso historia polita da. Zoragarria. Datu gehiago eman behar ditugunak, aipatu dut lehen, akaitzekin ari ginela, nire kuadriakonek, esa agentziatik, operazio bat zutela. Churimov Gerasimenko satelite bat da. Kometa bat, barkatu. Nolari nahi zen. Kometa bat. 1969an, zientifiko sovietar batek, Klim Ivanovicek deskubritutakoa. Danon bait operazioa zen, horrelako ontzi autopilotatu horietako bat, edo astronotari gabeko ontzi bat, Churimov Gerasimenkoraino helaraztea. Bertan ikerketa batzuk egingo zituen traste horrek, baina nonbait iristerakoan, aparkatze operazioak ez ziren ondo izan. Baina, tira, interesgarria da, nik uste dut hemen badagoela entrevistat, eta Julen Goikoetxeari gainera asko interesatuko zaiola Goiuri. Maite du programa, taloetatik satelitetara minutu baten, hau zoragarria. Miragarria. Gaitaloak. Zertu zuzan. Aztarnak segituz, haien itzak ahoskatuz, noten zinezko. Ezarian hasi da euria. Ezarian hasi da lainoa zure irudiarekin jolasten. Ustu dizkizu begiak, zurbildu zeizkizu masaiak. Hartu du zure ahoak ardoaren kolorea. Jantzi du odolik ez diena. Muxu eman didazu bekokian eta mugan geratu zara, leioan, etxe atarian, erreka gurutzatzen duen zubiaren oinean. Joan naiz, zoriontsu, zure eskuaren forma gorderik nirean, eskolara joaten nintzenean bezala. Zure ipuinaren magian, basoko etxolarekin ametxe egiten nuenean bezala. Zure eskuaren forma gorderik nirean. Pentsa molde ezberdinak aztertu. Gaur Ander Iturriotzen poema honekin egin dut topo, eta pentsatu dut oso aproposa zela gure hurrengo gonbidatu aurkezteko, aipatzen dituelako magia eta aipatzen dituelako ipuinak, eta guk ostegunetan beti ipuinen girotik jotzen dugu. Baina gaur hitzordu berezi bat proposatu nahi dizuego. Eneko Gutierrez Magoak antolatuta, abenduaren 12-tik 14 bitartean, ikuskizun ugari izango dira magia jija jaialdiaren baitan.
Ekitaldi nagusia, Latxartegi Aretoko gala izango da, abenduaren 12an egingo dena, baino hau dena kontatzeko eta egitaragoa hobeto aletzeko, gurean dugu dagoeneko, egun hon, Eneko. Egun hon. Eneko, zuri ez dizkizugu egin bigarren kafeko galdera ofizialak. Ai, aukera hona izan diteke gor. Aha. Nik bi egingo izkizut eta zuk aukeratu behar duzu bietako zein erantzun. Vale. Lehenengo galdera da, orain etorriko balitz zinema zuzendari bat, eta esango balizu, Eneko, zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo dut. Baina ezin dute egin jaio zinenetik orain artekoa. Kontatu dezaket pelikulan soilik zure bizitzako etapa zehatz bat. Nahi duzuna izan daiteke, 5 urte nituenean hau egin nuenekoa edo unibertsitateko ez dakiz zer, edo ingelesa ikastera Indiara joan nintzenekoa. Bueno, horrelako edo zein etapa izan daiteke. Galdera da, ea ze etapa aukeratuko zenuken. Hori da, galderetako bat. Eta bigarren galdera da, ea nola gustatuko litzaizuken edo nola imaginatzen duzun zure funerala. Beraz, nik bi galderak bota izkizut, pelikularena eta hiletarena, eta zuk aukeratu bietako zein erantzun. Vale, erantzuko dut igual lehenengoa. Vale. Bai, dela politagoa. Bai. Ze etapa aukeratuko nuke? Ni uste dut aukeratuko nukela nire azken 5 urte hauek, 2020tik honeaino, dela aktuatzen hasi nintzenetik orain arte, pasazki zaizkit pila bat gauz, denetarik, bidaiak leku guztitatik, Sahararaino, orain Madrilen nago, eta, bueno, pila bat gauz, eta uste dut dela nire etaparik politena. Ze polita, asko gustatzen zaiz jendeak hori erantzuten duenean, ze horrek esan nahi du. Oraina ederra dela. Eta orain beste galdera bat magiarekin zer ikusirik ez duena. Vale. Etortzen zaren bakoitzan tatuaje berri badaukazu? Ba ez dakit, uste, bai. Azkenikoan ez dakit, baina bai ez da diezazuket, bai ez. Begiratu ditute plan, bai, hau azkena, berria. Bueno, hemen beste galdera bat txatean, Eneko erakutsi kamiseta. Erakutsi kamiseta, ostras. Bangoin. Eta bangon. Bangon. Ze txarra. Eta ze hona aldi. Bai, bueno, da nire estiloa. Zuk egindako da? Ez. Erosia. Bango gizajoak zenbat memetarako ematen duen. Asko. Igual izango da pertsonea historiko memetizatuena, ez? Ba, igual, bai, posiblemente. Eta kuadroekin bezala dena egiten da bera hil ondoren. Bai, egia da. Bai. Ez da makala, gizajoa. Tira, Eneko hemen dago, duela hilabete batzuk, 10 antzerki astean egon ginenean, bai? Eneko esan zidan ja prest zuela, aurtengo ekitaldi nagusia, eta bota genion, bigarren kafetik pasabarko duzu, eta mentxe da, itzorduari fin, ze badator esan da bezala, ekitaldi potolo bat, bai? Bai, gainera, 3 urtetan, 3. edizioa, hau jaio zen, gala zute esango txiki, porque bakizue gauza txikiko oso handiak direla ere, ez? Baina, magoen galatxo bat, Legazpin, eta 3 urte pasata, ze jaialdi puska, nola lortzen da nago, Eneko? Egia esan, orain pentsatzen du nola lortu den, eta da, egiten. Ez dakit, hasi zen gala txiki bat izan da, ez zen txikia izan, bai esan duen bezala, baina zen gala bakarrik hori, eta esan nun, 3. urtean nahi dut jaialdi bat osatzea. Egin genuen lehenengo gala, 2. eta 3. konfirmatu zenean, esan nun, tope. Eta Legazpiri esker, herriari esker, atera dugu hau aurrera, herriko elkarte guztiekin, eta egitera hau handia gelditu da. Bai, hori azpimarratzekoa, Ilinti Merkatari elkartea, Katekaleko taberna guztik, Legazpiko Gazte Asamblada, Lehenbur Fundazioa, seguro que eragilen bat aztuta, ez da ipatu, baina herri osoko implikazioa. Bai, herri guztia bolkau da hau lortzeko, hau osatzeko, herri guztia ni proposatzerakoan ekitaldia guztiok baiet, lehenengo erantzuna bai, guazen biltzea hau sortzeko, hasi que oso eskertuta herriari. Ze sentsazio polita, ez? Babes hori sentitzea. Bai. Azkenen ja sentitu nuenean udalarekin gala aurrera ateratzen hasi ginenean, ja oso polita izan zen, baina ja ikustea herri guztia parte hartu nahi duela, oso polita da. Zuk ez duzun hartuko, oso muila zarelako, baina Legazpi herri batentzako bai, oso garrantzitsua da mago bat izatea, edo non aktuatzen esaten mago Legazperra, ez? Bai, nire asko gutzen zait esatea Legazpitik natorrela. Osea, beti ikuskizun guztietan esaten dut,
Gainera, bueno, Madrilen egiten dut txista, zeba hor beste legazpi bat dago, eta esatu dut legazpi euskalduna. Eta bai. Zemuz Madrilen, porque badakit egon zarela azken, bueno, este hauetan eta landalan, zemuz giro magikoa dago, edo ze hor badakiguta amariz dela horrelako jainko bat, eta, bueno, baina mago... Bueno, eta orain pop. Bai, pop magoa. Sekulako arrakasta daukala. Bai. Baina nik esango nuket denok, bueno, jatorria edo zerbait gertatu Santa Tamarizekin, bai. Mago zonak izan dira, ez? Bai. Tamarizekin gertatu da guztia. Bai. Tamarizekin da, bueno, da gure maestroa, ez? Gure irakaslea, ez? Da, magorik historioan izan dugun pertsonarik garrantzitsuena, eta Madrilen da ikaragarria, osea, astero daude pila bat ikuskizun, ni orain nago 2 ikuskizun egiten Madrilen, eta bai oso polita, giro polita. Aste arte guztietan biltzen gea areto batean, mago pila bat egiteko mikroireki bat, eta bueno, oso giro polita dago hor. Nik ez dakit noiz baita aipatu dut, baina badago laburmetrai bat, uste dut, historia de un lápiz horrelako zer dela izenburua, eta botxa da Tamarizena. Eta zoragarria da laburmetrai hori, ikusteko Juan Tamarizen beste alderdi bat, bai. Zoragarria, bai. Aste hartetan elkartzen zarete, eta bakoitzak zerbait egiten du, edo elkarri erakusten diozue... Egiten da Teatro Encantado aretoan, egiten da mikroireki bat, eta hor 5-6 mago asteartero egiten dute, frogatu, gauz berriak frogatu, publikoa generalmente gea magoak, eta ere dator noizbait publiko magiaren mundutik kanpo, eta hori oso polita da, ez, egiten ditugu joku guztiak pertsona horri, ez, eta berarentzat da como ordu bat magia guztia berarentzat dela, Eta horrelakoetan, zuek magoak egoten zarete oso alerta, trukoan non dagoen nola egiten ari da, edo uzten zarete pixka bat eramaten publiko arruntaren espazio magiko horretara? Egia dago ez garela publiko arrunta, ez goaz trukoa pilatzea, ez goaz harrapatzea ez non dagoen trampa, baino gu generalmente badakigu non dagoen. Orduan hartzen dugu eta saiatzen gea mikroa bukatzerakoan kritika konstruktioa bat egitea artista bakoitzari. Nola azken finengoaz probatzea, gauzak frogatzea, berriak ikustea, saiatzen gea hori egiten kritika konstruktioa bat. Eta pixkat performatiboki laguntzen, ez? Hori da. Ikuspegi zabalagortatik, trukoa edo, numero hau oso ondo dago, baina akaso behar luke mendik eta handik eta horrelakoetan ibiltzen zarete? Bai, sobre todo hori interpretazio aldetik eta guzti hori. Trukoa azkenen bakoitza egiten ditu bere trukoak bere erara, baina interpretazioko mundua da oso... Ez da pentsatzen hainbeste horretan. Nixen zen, eta izugarrizko lana da. Nik, aitortu behar dut, goin dela igual 30 urte, hemen iten zala jaialdi bat, magiarena, Tolosan eta Donostin, eta esango nukela nire sensazioa zala, como nahiko individualista, eta sekretuk ez ziren kontatzen elkar eta horrelakorik, eta generazio berrio zu, eta, bueno, porque jaialdierekin batera sortu zareten mago sonak eta oso gaztek eta eskertzekoa da. Eta ikusi da nada, zuen artean da guztiz oso gremialak laguntzen, aholkuk ematen, eta oso politika. Bai, azkenean gure bizi izan dugu hori, gure aurretik dauden generazioetan, zeba Tamariz ere aportatu zuen sekretismo hau puskatzen. Zeba azkenean magoak ez bagea gure artean laguntzen, magia ez du evoluzionatuko. Orduan ere sorta daukagu hemen Euskal Herrian garela pila bat, mago gazte pila bat eta oso lagunak garela gure artean, saiatzen gea asko laguntzen gure artean, magia berriekin eta guzti, eta bai, da sekretismo zero daukagula gure artean. Ze polita izen buru hori, gure artean ez bagara laguntzen. Ja, magiak ezin du aurrera egin. Vale, beraz, ikusleentzako kezkarik ez dago. Magoak badaude, Euskal Herrian magoak badaude, eta badatoz zuere gaztea zara, mago gazteak, eta belaunaldi berriak badaude. Orain daude pila bat belaunaldi berri, osea daude etortzen dira ume batzuk 13 urtekin. Ai, ama. Hemen Usurbilen dago bat, Irunen beste bat, Donostien dago ere beste bat, osea pila bat, gazte datorrela kartekin, ilusio handiarekin, eta da como, ja ez naiz ni txikiena,
Osa, datoz berriak oraindikan eta ikasi nahian gainera. Gazten arteko zarrena eta zarrenen Hori da, arteko gaztena. Bai, egia da, bai, ez bai. Bai, egia da, bueno, nik ezagutzen ditu batzuk, 15-16 urtekoak, eta oso onak gainera, izugarrizko disiplina, bai egia da, igual hori, puestan estena hori falta zaiela, taula horiek, nola defendatu numeroak, eta baino oso onak direla. Uste duzu, jaialdian, Legazpiko jaialdian, nola edo ala bat dijoa, sensazio horrekin? Bai, ni jaialdian saiatu naiz ekartzen magia gaztea. Osea, magia euskaldun gaztea, ere, bueno, kanpotikan etorri datoz bi pertsona, baina magia gaztea gustatzen zait ikustea ez jende berriak ekartze duen lana. Eta bai, dato pertsona, osea, artista bat 13 urte dauzke, beste bat 17, eta gero gu, 23, 25 hortikan. Nahi bazu errepasatzen. Bai, programari begirari nintzen eta nahi nuen ona iritsi. Beste gauza, bai. Bueno, batetik, hartuko dugu, Euskal Magoen Magia Gala 3. edizioa, hemen, ez egit nola oskatzen den, Araitzora. Bai, Alaitzora. Alaitzora, Julen Magoa, Enzo eta Eneko Gutierrez. Hementxe, abenduaren 12an, Latxartegi aretoan izango den, emanaldia, arratsaleko 7etan. Hemen, egiten duzu alako, Euskal Magoei alako omenaldi bat, edo, zuen buruari ez, hemen pixkat Euskal Magoen protagonismo edo bilatzen da. Bai, azkenean, mago euskaldun gazte asko gaude orain, esan dugun bezala, eta ni nahi nuen bilatu, egun bat, nun mago euskaldunak egite ditugun gure gauzak, ez? Legazpin nahi nuen egin. Eta horrela sortu zen, lehenengo edizioa bete genuen aretoa, bigarrena oso ondo jun zen baita ere, eta 3. hortan, uste dut oso polita geratu dela kartela eta pozi gaude. Ben badan niri flipatu diten beste bat, Legazpiko merkatarien misterioa. Mago detektibeskuen eskutik, Eneko Gutierrez eta Oier Jurado, gertuko magiako ikuskizun ibiltari bada, herriko dendetatik. Abenduaren 13an, goizeko 11:04 Euskal Herria plazan bildu, eta magia. Bai, hau da Oier Juradoekin, Oier Jurado dagoela ikusten, musu bat, Oier. Sortu genuen magia detektibesko 10 minutuko magia bat. Magikusen egiteko, urrengo astean goazela Bartzelonara Magikusera berriro ere. Eta hau egiten esan genuen, sortzen badugu ikuskizun bat mago detektibeskoi buruz. Venga, bale, eta hau sortu zenean merkatariekin hitz egin da esan genuen, aldegu egin magia ibiltaria dendaz denda, misterio bat investigatzen, ez? Argitzen joateko. Hori da, argitzen joateko, pistak bilatzen, publikoa gurekin ere pistak bilatzea, eta da show oso partizipatibo bat, eta horrela sortu genuen. Hau Amazonek ez izu egiten, azken aldian gerozetak ezkatuago gaudela bertako merkatarien egoerarekin, dendak ixten dira, ikusten ditugu kaleetan lokalak alokairuan, salgai itxita, egia da, gerozeta joera handiagoa dugula, agian janaria eta supermerkatu handietan erosteko, eta bestelako produktuak, arropak eta olakoak online erosteko, eta egia da, orain tamalez, behar direla ekintza gehigarriak dendetan jendea erakartzeko, ze ona proiektu hau, izu beste herritara eramateko modukoa, Bai, ere hitz egiten gaude. Bai, ez da, programatzaileok eta dendari elkarte, merkatari elkartea. Bai, fitxatu proiektu hau, oso itxura ona duelako. Bueno, eta abenduaren 13an hortik hasi, baina gero magia poteoa egongo da. Aipatu ditugu dendak, Legazpiko gizartea, jendea. Aipatu ditugu Legazpiko dendak. Legazpiko tabernak. Kukue, Giroa, Karibe Zar eta Karibe Berri, Gurrutxeaga, Katillu, Oiarra, Ibaiondo, Xarpot, Elizondo, tabernetan, magia poteoa. Eta artistak. Atzo ipatu genuen Karibe Zarra? Bai, ze bertan egon zen kontzertua. Karibe Zarrek asko programatzen du. Bada musikaren holtza garrantzitsu horietako bat eszenan. Artisten artean, Jerry Sang, Andonien Zapatillas, Maria Arandia, Alex de la Morena, Beñat Zubizarreta, Carlitos, Iago Mago, Asier Saizar, Ruben Rodríguez eta Xabi Garmendia. Bai. Haze kuadrilla juntatuko zaretena.
Amar taberna, 10 mago, haien artean 8 euskaldun eta Jerry Zang da txinatarra, baina dator Madriletik eta Carlitos Bartzelonatik. Eta hitz egiten tabernariekin esan zidaten, 10 taberna dauzkegu guk elkartean. Eta esan genuen, guazen 10ak erabiltzea, ez? 10 taberna, 10 mago eta maga karriko ditugu, eta 2 ordu izango dira taberna horietan, justo herriaren erdigunean daudenak, eta izango da mago bat taberna bakoitzean. Bueno, Oier Juradok bai estatu du, bai eneko, hemen nago. Bai. Bueno, Oier Jurado bera izango da, nolabait lehen aipatu dugun 10 horretan ere, batuko dena, magia gala bihurrirako. Legazpiko Gaztetxean. Hau ja, Goiuri, plus 18. Hau da, plus 18. Gaueko 11etan hasiko da. Plus 16, plus 18, baina hau da helduentzat bakarrik. Fernando de Rozas, Carlitos, Jerry Zan, Oier Jurado, Julen Magoa, Iago Mago, Andoni Zubizarreta, Andoni Zapatilletan, Unai Jurado bera, eta Eneko Gutierrez aurkezle lanetan. Hau nolabait gaua borobiltzeko. Bai, hau da, magoi asko gustatzen zaizkigu gauean tabernetara jutea, eta biltzea hor magoak eta egitea magia, gure artean eta batez ere tabernan dagoen jendearentzat. Orduan, hori heltzen zaio jaialdietan gala klandestina, gala golfa, ez, dela helduentzat. Eta sartzen da humor beltzan, mundu guztiarekin, guztia kanpoan ustea magiarekin ondo pasatzeko, ez? Eta ekarri ditugu 2 pertsona direla espezializados honetan, direla Jerry eta Carlitos, eta beste guztiak lagunak, Beñate eta Asier, hemen Tolosarrak, eta Gipuzkoa osotik handatoz. Eta zu, aurkezle lanetan, gustora moldatzen zara? Bai, aurkezle jarri naiz, kartelan sartzeko zeba, ni berez ikusi nahi dut. De hecho, magia poteon ez nahi sartu, ikusi nahi dudalako, ni poteatzen eta magia ikusten, egia esan. Eta gaztetxean berdina, baina esan nuen, gaztetxean aktuatu nuen duela gutxi, oso ondo pasatu nuen, publikoarekin eta guzti, sartuko naiz kartelean, gutxienez bagala eramateko, eta orkeste asko gustatzen zait baita ere. Aipatu duzu, nik ikusi nahi dut, horrelako gala bihurritan eta gala golfak eta kontalaritzan gertatzen da ere, ez? Azkenean lan bakartia da, guk iten dugu gara lana, eta oso aukera gutxi ditugu elkar ikusteko beste magok. Eta horren 9 mago izatea gala horretan elkar ikusten eta elkar partekatzen horrelako esperientzia izugarri hona da. Gainera ere Legazpiar guztientzat guk egongo gea ere publikoan, gu ere izango gea publiko, gu ere egongo gea hor zuekin, ere tragoak hartzen zuekin, magia egiten eta ondo pasatzen. Hemen galdetzen du txatean hain zuzen ere Oier Juradok, gaztetxean ez daude 2 aurkezle? Egia da, lepuen, markatu Oier, Oier ere aurkezten du gala, Ados. Markatu Oier, Oier, gu hemen ari gara saldutako presioan, gero erruak eta serreak enekorek. Hori. Gorka Santestebanek dio, jungo gea, barkatu. Jungo gea argazkik ateratzea, noski baietz. Bai. Karo eskegan, kamara berria dauka, Gorkak. Eta Gorkan espaldin badago, ezin da gala egin. Gorkari gabe, ezin dugu aurrera egin. Eta ez dakit aipatu dugun 3. gala honetan, egongo dela Entzo eta Julen Revuelta, Julen Mago Azpeitiarra, ez dakit aipatu duguna, gelditu gara alaitzara orarekin, eta... Enzo da Oier Juradok dauken juntzaitu, txe? Nire, berdin, Da, interferentzia. Bai. Enzo da Oier Juradok dauken pertsonai berria. Alteregoa, oso mimatua, oso landua pertsonaiak launarekin, eta bera da kimikaria, eta esan du guazen batzea kimika magiarekin, eta dauka magia ikuskizuntxo oso polita. Gero dago Julen Magoa, Julen etorriko dela Legazpiko galaren lehenengo aldiz ilusio handiekin,
da Legazpiko galan gertatuko den lehenengo aldia, ilusio handiak, eta oso potentea, Julen dauken energiarekin eta guzti. Eta gero... Seguro ilusio handiz, jongo dela bere ilusio handiekin, ez? Baita ere. Eta gero da, como plato fuertea, laitzora, dela Europako txapelduna pila bat txapelketetan, ilusio handiekin baita ere. Eta, bueno, gala polita geratuko da. Gasteiztarra, Maria Arandia Donostiarra, emakumek ere, urtez urte juten da handitzen presentzia. Bai, geroz eta gehiago. De hecho, nire ikuskizunetan geroz eta ume gehiago datoz, neskak, karta firmatzea, esaten beraiek hasten hasi direla, ere egia da, zorionez, erreferentzi gehiago daudela, orain, geroz eta erreferentzi gehiago, emakumeak magiaren munduan, eta oso polita da sortzen ari dela. Siluetak lurrean, guritzala emateko, izarrak hortzian, ilargi bete. Entzuleok, Eneko Gutierrezek antolatutako jaialdi handionen berri ematen ari gara. Abenduaren 12tik 14 makina bat ikuskizun, jarduera, Legazpiko herriaren luze eta zabalean, eta magia jijijaja jaialdi honek, Latxartegi aretoan izango du gala berezi hori, baina esan da bezala, tabernetan, dendetan, gaztetxean, kalean, han eta hemen, magiaz gozatzeko, asteburu oso bat izango du bertaratzen denak eta eurekin gozatu nahi duenak. Eneko Gutierrez, mila esker gaur gurera hurbiltzeagatik, eta badakizu, laizter itzuli behar duzula truko bat egitera. Bai, nahi dezutenean. Zuk nahi duzunean. Prestatzen dut eta etortzen naiz. Bai. Especial magia. Hori da. Apuntatu. Zaindu asko, eta mendik besarkada bat ere, uinen bestaldetik edo jarraitzen ari den, oier juradorentzat ere, beste aurkezlearentzat, ez da dila ofendituta sentitu. Eskerrik asko, Eneko! Mi esker zuei. Animaliak abere bihurtzeko, dena gizakiaren zerbitzura. Delbal proiektuaren eskuzabalak kantuak duda muda karrusel geldiezina diskotik, egun gutxi dira, kantu puskau entzuteko aukera genuela. Izan dugula, markatu. Zerbitzura, gizakia zertarako. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Goizeko 11:23 minutu entzuleok, arnaz pixka bat ere hartuko dugu, haze abieduran, haze arrapaladan da bilen gaurko bigarren kafea, Maik esan du miragarria izan behartzuela,
Baina, nik beste osagai batzuk erartzen dizkiot gaurkoari, ez pentsa. Ara, Maika ipatu du meteoro euria gertatu zela gaurko egunez, eta pixka bat horrela gaude, ez? Eta begira, eguzki ekaitza ere aipatu da, lotura, beti dago zerbait hor. Dena dago lotuta, bai. Hasi gara maite dute zen kontu honekin, eta, ja, ezagit, joan zaigun burua. Eroaitzea ere, aipatu dugu, erruduna eroaitzea dela, nik ez dakit errua zeinena den, baina astoratuta gaudela, seguro. Bai, astoratuta bagabiltza. Entzuleok segituan egingo dugu saltu gure urrengo gonbidatu orkestera, eta oraindik ere Eneko Iturbe Otamendi gurekin izango dugu ere, tertulia giroan murgiltzera. Beraz, atxeden tartetxo bat hartuko du, eta segituan gara zuekin. Gizonezkoa zara, seme alaba bat edo gehiago duzu eta 2021ko otsailaren 4 ondoren jubilatu zara? Adi, zeren Europako Justizia Auzitegiaren azken epaiaren arabera, zure hileko pentsioa 35 euro igo daiteke seme alaba bakoitzeko. Jarri harremanetan Ema abokatuakekin. Tolosan 611-411-868. Naiz irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte, informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egunon Euskal Herria. Goizeko 8 eman berriak egun on daizula. Egunon guztia. Arratsaldean. Arratsaldeko 8 dira. Ongi etorri naiz irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko banerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer zarte kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran eta bai. Ez dakit, korri pixkat ere egin beharko du, ze gainera Goiuri azken aldien entrenatzen ibili da, eta uste dut. Denbora guztin ez du balio, kamionetan sartuta. Ilusio guztiak animatzen diteu korrika egitea. Ondo izan. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu naiz irratia zurekin. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donosti aldea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Entzuleo gauza kontatu harri zegu, Eneko Laizzer izango da gurekin, eta aurreratu digu, zerren inguruan jarren egaituen lanean, nahi duzu kontatzea pentsatzen azteko? Bota. Bi galdera hauek, bata, esan digu, etorri Eneko, zuk egin galderak, baina ez ditugu orain erantzungo, entzuleok, hausnartzeko denbora beharko dugu, eta niri iruditzen zait galdera hauek, hausnarketarako espazio bat behar dutela. Eneko Iturbe, egunon eta ongitorri? Egunon. Zein dira bi galderoiak? Lehenengo galdera izango da, zein munduko errekor eduki dezakezula uste duzu? Eta zein munduko errekor edukitzea gustatuko litzaizuken? Baina agian eduki egin dezuna. Hoi da. Ez da erantzun behar, Goiuri? Ez erantzun behar, pentsatu egin behar da orain. Bale, oso ondo, gaizu. Gustatzen zaizkit, Bale. Bagit munduko errekor oso arraroak daudela. Edo zer gauza izan daiteke munduko errekorra ez, osea, pareta bati begira, begi bat itxita eta atzlodia belarrian sartuta, 10 minutu egon den lehenengo pertsona. Karo, hori izan daiteke munduko errekorra bat ez, ez da bat ere garrantzitsua munduarentzat, ez da bat ere liluragarria, baina, karo, munduko errekor bat, edo zer gauza izan daiteke, ez? Nik galdera hau planteatu ez,
zuek animatzeko agian datorren urterako edo Guinness World Recorden liburuan azaltzeko edo. Claro. Ze konturatu naiz, esan dut, ostra, Laster aterako da. Bai, urtero egiten Aurtengoa. dute. Eta Notaritza batek ez Bai. ziurtatu behar duela hori da. errekorra egin duzula, eta ez dela ezin duzula zuk deitu, eta aurtengo liburuan ateratzeko nik hau egin dut. Eta gero jente pikatu agoten dala. Errekor horren inguruan olako reklamazioak egiten, eta ez, baina hemen hau eta beste ez zuten ondo egin, eta olako kontuak erizaten dira ezpentsa. Zagizu nahi zer gustatzen zait munduko errekorretatik orain Duplantis egiten ari dena. Duplantis da jauziak egiten dituena Pertigarekin, eta ari dela berak dauka munduko errekorra, eta orain txapelketa bakoitzean zentimetro bat igotzen du, eta orduan urrengo txapelketan berriro beste zentimetro bat, eta orduan bera ari da bere buruaren kontra, bere markak hausten, eta munduko errekorra Duplantisek berriro, munduko errekorra Duplantisek, eta horrela urtero, eta gainera bere herrian jarri dute bere omenezko zea bat, estrukturak ez dakit nola izena duen, salto egiten du estruktura baten gainetik, eta estruktura horrek ez dakit nola izena duen, baina horrelako bat jarri dute bere omenez, eta munduko errekorra hausten duen bakoitzean, han joan behar du udaleko brigadak aldatzera barra hori, eta horreko batean bera joan zen aldatzera, ze etengabeari da bere marka propioa hausten, eta orduan bere omenezko estruktura hori ere aldatu egin behar dute. Ez dakit saltometroa izena duen Goiuri. Saltometro bat gustatzen zait. Begira nabil hemen, behintzat egitura horren albobietan altura irabazten da galtzen doan zutoin hori, Bai. hori saltometroa da. Bai, eta saltometroen artean dagoen makillak? Saltometro izan du bete. Listoia. Listoia. Hori listoia, bai. Vale. Bai, pertiga, listoia, saltometroa, eta gero erorketa gunea, esango nuke. Bueno. Hola deitzen diotela. Koltxoneta. Badakizu honen inguruan ere nor jakingo luken, ezta? Bai. Tolosa kolkateak. Justo. Andu Martínez erritortu. Bai, esperto, bai. Aizu, eta zuek gogoratzen duzu, baina eskanik Guinness errekorrak eta etortzen zaizkidan burura 80 hamarkadan Kortezubin Marko Alkateak antolatzen zituzten horrelako ekimen pilo bat, bai, txapela jaurtiketa, intxaurrak apurtu ipurdiarekin, eta Kortezubi jarri zan, Guinnessen mapan, porque urtero antolatzen zuten horrelako ekimena, Guinness liburuan sartzeko, ez dakita postuk eta horrelako gauzak. Bai, Marko Kortezuiko alkatea, garai baten telebizan eta guztietatzen zela. Ze ona. Berdin zait, zerekin, dena aldatu da batean, zautu zaitu danean. Gauzak ez ezkiten beste asola, zurekin nagoenean asolas. Beira ze ustekabea, zuka ipatuz Duplantisen saltometro eta zea hori, justo Kortezuin frontoi bat dedikatu diote Mark hori, aurten frontoia bere izenarekin jarri dute, ez dakit oso xelebre zelako Marko. Bai, zuen. Nik erantzuteko presnago, Venga, zein da, zure ustez, zure... Nik egin dezakedana. Errekorra. Bai. Ez dakit zenbatean dagoen orain errekorra, ez dakit Guinness liburuan agertzen den, baina uste dut kroketa kopuru gehien jaten dituen pertsona izan naitekeela. Hori batetik, ze hau da zure gaitasunen araberakoa. Eta baina horrek ilusia egiten dit eta grazia egiten dit. Gero badago beste bat ez didana hainbesteko grazia egiten, baino benetan uste dut gai izan naitekeela, eta dela egunean mugikorraren erabilera ordu gehien dituen pertsona. Hor leia zegoen, Juri. Bai, baina gau askotan ez dut lorik egiten, Orduan joaten zaizkit ordu asko, eta gero nire mugikorrak behintzat badauka aukera begiratzeko zenbat orduz erabili duzun gaur zure mugikorra. Eta datuak ikusten. Non begiratzen da hori? Uste dut ezarpenetan. Eta hor, osasuna agian. Erabilera edo tiempo de uso gaztelaniaz agertzen da, eta hortxe agertzen zaizu, zenbat erabili duzun. Nik ez dut topatzen hemen ere... Ezarpen, ze hizkuntzatan daukazu? Gazteleraz daukat. Tiempo de uso izena du. Begiratu, bilatzaian jarri tiempo de uso. Egin dute, baina ez dit topatzen.
Mugikor batzuetan guraso kontrola eta ongizate bezala, ongizate digital bezala ateratzen da, Eta adibidez, erabiltzen baduzu ordubete hau bilatzeko, ordubete hori kontabilizatzen da ere. Kontabilizatzen Bai, pentsatzen da bai. Kontabilizatzen da, bai. Begira, aste honetan jetxe egin da nere erabilera. Zenbatera, enekok topatu dit. Superboomer dau, enekori eman dio telefonoa da segundo bat batu topatzen. Gaur. Ez que justo azpintzion. Gaur. Ari zara begira gaur zenbat? Ez, eguneko bat azbestekoa. Baina gaurkoa, ez? Gaur, bai, gaur nago. Gaur zaude. Zer asko erabili duzu gaur? 3 ordu eta 7 minutu. 3 ordu eta 19 minutu. Hori da, lan bera egin dugulako. Gaudelako lanean. Lanean gaudelako. Bat azbestekoa, astekoa. Oiuri. 7 ordu eta 11 minutu. 6 ordu eta 13 minutu, baina lehengo astetik 130 jetxi zait. Ni 27 jetxi naiz. Egi zergatik, baina poste naiz. Orduan ez da nere... Orduan kroketekin geratuko naiz. Bagian. Kroketak, begiratuko dut, ez dut uste, ziur badagoela hamburguesa gehien jandituena, ziur badagoela... Bai, gainera, ni goatzen naiz, nik eukinun Guinness liburu bat. Osa, Guinness rekord liburu bat. Eta goatzen naiz zeola bat. Pixkat nazkatan emateziana, zan minutu baten saltxitxak gehien jantzitun pertsona. Gaina Frankfurt de goxoitakoak. Bai, gaina ustez 50 piko ziala edo minutu baten. Tardun, bueno, pixkat nazkatan eman zian. Badago errekor bat, kroketena. Bai. Bueno, ez da fidatu edo ez, ze kroketasrikas.comek kontatu dit. Hau da, iturria. Nik uste fidagarria dela. Gaur, iturrien nazioarteko guna da, Bueno, men jartzen du, Euskalduna zen gizon batek, 1926an, marka gautzi zituela. Urte seguro. Bere izena Patxi eta abizena Boios. Patxi Boios. Esaten da, pertsona honek 226 kroketa jantzituela. Horrela, eseri eta hasi zen. 226 kroketa izan zela, Istingorra izeneko Donostiko elkarte gastronomiko... Oso elkarte ezaguna da Istingorra, batean, eta bertan, antxe eraman ziotela eta antxe jantzituela, baina ez dakit. Ze, arratsalde baten edo... Bueno, hemen gero txiste badago, uste dut abestela egia. A ber. Baina hemen badago, artikulo bat, urte hartakoa... Bueno, argazkiak eta egin zizkioten gizon honi. Eta gero esan omen zuen, gero bazkaldu egin zuela, hau operitiboa zela. Niri ben pasaitzaidan Mexikon, Takit ba. parrandatik bueltan gentozen, goizeko 4 inguru. Eta sartu ginen jatera tako batzuk, lotara joan aurretik. Nere azken gau zen berez irien, gero agazkina galdu nuen, baina hori beste kontua da. Eta antxe sartu ginen. Eta nere lagun Tolosar bat eta biokari ginen, pote pikantetik goiarakadatxoak hartzen, hola, norke emango zuen amore lehenago, ez? Eta ondoko mailean, zego, mexikar bat esan zigun, pues los españoles no saben comer comida mexicana. Eta nik orduan arro ondo puztuta, esan nion, bi gauza esango izkizut bat. Ni naiz espainola, ni euskalduna naiz. Eta ez daukazu behar dena, niri janari mexikarra jateko erronka bat onartzeko. Eta bum! Onartu zuen! Eta antxe egin genuen. Eta atera zituzten 10 torta, hola hundi, sukaldari guztiak, zerbitzari guztiak, antzoden guztiak inguruan. Hor bat zegoen Durangoko neska bat, Janire, gogoan dut, argi grabatu zuela eta nunbait grabatuta badagoela. Eta apostua zen, han bere maila eta gurea, irabazten, galtzen zuenak, bapatuko zuela, bai mai bateko eta bai besteko, zera, Janaria. Janari guzti hura, lehenago ja janda gaunden. Kontua da ja janda gaundela, bai eurak eta bai gu. Etxera joateko moduan baginen, baina tira. Hasi zen erronka, eta nik gogoan dut ikustea, nik lehenengo minutuan ja laugarren tako, torta, ondo goratzen zertzen, irentzi nuenean, berari aurpegi aldatzen hasi zitzaiola. Ja ikusi zuen gauza komplikatzen ari zitzaiola. Eta gogoan dut, errex irabazi nuela handik aurrera, ziren 5 minutu, tan gehien jan, edo 10 tako haiek nork bukatuko lehenago, ez da egito ondo nola zen. Nuke horrelaxe. Eta
Eta irabazi egin nion noski. Baina gogoan dut, han komentatzen zutela, ai, pues mañana el güerito no agarra su vuelo. Ze, asumitzen zuten nik tripak izuarrauta izango nituela. Janari mexikarra, pikantea, ez dakiz eta. Ni Mexikon artean ja 3. 4. bidaia banuen, eta denbora bat banera manan, eta ondo moldatzen nintzen hango janariarekin, baina tira. Eta tipoa joan zan, dirua ateratzera, zaitzeukan dirua batzeko. Ara. Eta tabernakoa zurbil, ez kezkatu, Hemen, mexikarra bueltan espalima da toro euskaldunak ordaindu egingo du, Opa. No sabe cómo le agradezco, señor, no sabe cómo le agradezco. Eta esan zidaten, nik 10 bukatzen banituen, beharrik enuen, 6 o 7 jan nituen, eta horrekin irabazten nuen, nire argazki bat jarriko zutela jatetxean, eta esan nion, eskertzen ditzut jauna, baina bihar banoa bueltan, eta ez dut nire egoak ez du gozatuko argazki hau hemen zintzilika, eta egia esan betetan nago. Akaso bukatuko nituzke erronka irabazteagatik, baina nazka egin da nago, eta alaxe geratu zen. Ba, hurrengo egunean nik hegazkina nuen hartu. Baina ez tripetatik gaizkinen goelako. Galdu zenuelako osakele kartera. Ez kontua da, nik enekiela orduan, urte asko pasa dira, ari naiz 2009 urteaz edo, nere galdia zegoen hartuta Cancún Mexiko iria Madrid, eta erreserba hola lotuta. Eta erreserba hori eginda zegoen taldeen departamentutik, Departamento de Grupos de Aeroméxico. Eta larun bat zen, eta talde departamentua etzegoen lanean. Dani joan nintzenean egaldia hartzera santzidaten, egaldia desaktibatuta zegoela, enuelako hartu jatorrian. Kontua da nik enuela Cancunen egon nahi, lau aste. Eskatunen egaldi ura atzeratzea Mexiko irian egoteko, da nere kabuz iritsi nintzen Mexiko irira. Mexiko iritik Madrilerako egaldia desaktibatuta zegoela, eta taldeen departamentura etzegoela lanean, asteburua zelako. Eta beraz, asteren arte ezingo nuela zer egin. Nik sentimo dozena banukan kontu korrontean, Antxeako jonatuta, atxera bueltatzeko dirurik izango tenuen. Igual orain bilete oso ordaintu araziko diate, edo ni ara lanera joan nintzen, lasterketa ziklista bat Chihuahuan kontatzera, handi Cancunen kriterium bat kontatzera, eta eskatu nuen egaldi atzeratzea, eta lagun baten etxean geratu nintzen, ia betez Mexiko irian. Enoken sentimori bueltatzeko. Artean, ni neska batekin maite dut, nengoen Mexikon. Eta aeroportutik bueltan, idatzi nion, eizu, atu agurtu genuen elkar, baina berriro hemen nago. Eta oso politizantzen, Xochimilkotik eta ibili ginen egun batzutan han paseatzen, eta oso historia politizantzen, astelenean joan nintzen departamentura, bulego batera, eta santziaten, aldaketa hau egiteko, egin daiteke, baino, 80 euro izango dira. Eta ordo nik arna sartu nuen, 80 euro, ez da nabil sobran, baina 700 edo 1000 euroko egaldi bat erostearen kontra, eta esan da, baina ja hartu behar dut edo ez, nahi duzunean, danik, datorren astelenean jarri jazu. Eta aste bete gehiago egingo dut Mexiko irian, ze gustora nabil hemen ordaindu ditun 80 euroak, eta egaldia berreskuratu nuen. Hau guztia, kroketetatik abiatuta. Kroketetatik abiatuta. Zuek jarraitu kontatzen zuen munduko errekorrek, zen 12 puntuan iristen direnean, nik kroketa jatera jodu naiz. Ze ona. Nik uste dut nere mundu errekorra, izan litekeela, leku ezberdin gehiagotan, ron kubatak hartu izana. Hartu dituen pertsona. Indiako janean kubatak hartzen jende ikusiko zenuten. Ja, hori egia. Baina, han nekazari batzuk rona egiten dute, ron zuri ikaragarri txarra. Baino txarra. Izatez, azukre kainabera badagoan, eta beraz, rona egitea nahiko ikualitzateke. Kontua da, kupelak ez dituztela beraz destilatu baina gero kupeletik pasa ez eta ron zuri hola gogor xamar, artisau, auskalo zenbat gradutakoa, baina horrekin araitutakoa naiz, hartu ditut kubatak, esango nuke munduko 40 piku bat herrialdeetan, eta leku oso xelebretan. Beraz, ez dut esango kubatak gehien edan dituena, ze arrokeria utxalitzateke eta ziurez ez, baina leku xelebre gehiagotan eta leku ezberdin gehiagotan hartu dituena, hortxe igual ibil ninteke. Burura atozkit. Ez da txarra, Pegazkinak, trenak, ibai ertzeak, nik gogoan dut Danubio jetxi nuenen eraman nuela, zakapa botila bat, goiuriko paritu zidana gainera, haren, kopuru txiki bat gordeta plastikozko botilatxo batean, torren egun batean, bazen eguna hori edateko.
Bai, nahiko leku xelebre pila kontan itzake ron kubata baten bueltan, beraz, akaso hori neria. Rekorro hori baita da nahiko Guinness liburukoa, Moztakit nahi iritze zait. Bai. Eta maizuk? Ni gustatuko leitzaiak ez dakit oso romantiko eta poli ez dakit, eman dezagun gutxi ora, bizitza osoan besteen aurpegietan irripar gehien marraztu dituna. Opa, jokua pasadu mai gorostiaga pozok. Izango zoragarria, ez? Karo, ja ez naiz hemen egongo, jakiteko liburun agertzen naizinela, ez? Baina polita iruditzen zait, romantiko iruditzen zait. Eta gai naizela, ez dakit zertaz. Ez dakit, segurazki ez dakit txiste txarragotatzak ordu beten, hola. Bai, txiste txar gehien ordu beten, Nik txikitan banituen Barbie panpin pila bat, eta nahi zebak eta osak eta esaten zidaten. Nik uste dut daukazula munduko errekorra, inork ez uzkala inbeste Barbie panpin gero ikusi nituen, Guinnesseko liburuan eta agertzen dela jendea, gian 300 dituena, ez? Eta igual etxean gela bat eskaini diena, nik ez dakit, neuzkan, oikoak baino gehiago, baino ez dakit, gehienez 20 izango ziren, eta beti esaten zidaten, munduko errekorra Barbie panpinekin, eta gero konturatu nintzen munduko errekorrak edukitzeko beste diruare behartzela, ez da? Hori da, dirua behartzela eta beste... Behar ginen seme alabak izan da, etzego lortarako. Eta etzegoela. Eta gustatu nik aipatu dut, kroketena uste dudala egin nezakeela, eta moikorrean ordu gehien ematearena, baino gustatuko litzaidake... Eski oso zaila da, Bai, eski ni ere pentsatzen hasi naiz, eta esan dut, ostra, pentsatu eta adibidez nik egin nezake nitzazkela, bi pentsatu ditut, lehenengoa da, 100 minako buskaminaz bat azkarren egiteko... Bai, Bai, zeni, hau benetan esaten dut, nire arrebakin pike bat nun, buskaminazen, abertzeinek egiten zitun azkarrago. Eta gaina egiten genitun, ez 10 minakoa baizik, eta 100 minakoak, ja, haundiak. Eta goatzen naiz, biok, agian igual 100 minako bat, 3 minututan egite genula. Nahiko azkarrite genula, eta bai. Eta nik usteet, hoi agian egin dezaket dela, nire arrebarekin batera, baina ez dakit. Niri asko gustatuko litzaidak adibidez munduko hizkuntza guztiak jakitea, ez? Eta errekorra daukazu, munduan hizkuntza gehien hitz egiten dituen pertsona, ez? Pertsona poliglotena, hori izugarri gustatuko litzaidak. Egia da Instagramen agertzen zaizkidala batzutan bideo batzuk, badago mutil bat, poliglota dena eta ezagitzen bat hizkuntza dituen, eta ibiltzen da, Europako hiriburuetatik eta jendeari esaten dio, horrela kamararekin du, eta esaten dio. Bai, eta asmatu zure hizkuntza. Zure hizkuntza hitz egiten badakit, eta jendeak esaten dio, batean, agian suahiliz, ez duz uste, eta berazten da. Nola ez, begira badakit suahilia, eta nongoa zara, eta horrela, gero, Indonesiako ez dakit zer hizkuntza agian, guk ezagutzen ez dugun bat, eta hasten da horrela, eta mutilak ere badaki. Gizon batekin egin zuen topo, euskalduna zena, eta euskeraz ere egin zion, eta sekulako inbidia ematen dit mutil horrek. Hori oso errekor politxeru ditzen zait. Beaz, ekinez bukari buruz, ekinez liburuari buruz, como diferentziatu nahi dut, ez? Osea, gehienek saiatzen dira rekor bat sortzen eta liburuan agertzen. Baina badaude rekor batzuk inungo intentzio dagoela atzetik, ez? Poeta batek idatzi zuten ez da hil zen, eta guain deskubritu da zakizen poema honi buruz idatzi zituela. Eta Guinnessen agertzen da, berak inungo intentzio jarri gabe, ez? Bera lanean egin du edo gauzak egin ditu, eta gero beste konturatzen dira liburu egotia merezi dutela. Oie gusta ez zaizkit. Azken minutuetan gaude, baina nik esango nuke gustatuko litzaidakela ukitzea motorrik gabeko itsas navegazio luzenaren errekorra. Egia esan Europatik Ameriketara pirago batean joatea bada, zerbait, ziurrenik egingo ez dudana, baina nire buruan egon badagoena. Kontua da, behar dela dirua. Dirua bakarrik ez. Hor ja, egun asko dira, piraguan... 3 hilabete inguruz ari gara. Bai, karo.
Bai, eta barku bereziak dira, bai, kaiak moduko bat da, baina badu bere lo egiteko espazioa, kozinatzeko, desinatzeko. Gazta dastatu. Behar dituzuna dia, 1000 lagun. Baina, bueno, ja, bai, horrelakoak, niri asko gustatu zaite, gaztarena, baina, aizu gaztarekin pila badaude. Gazta bola batek, munduko errekorra, Mexikon, Oaxakan, egin dute 626 kiloko gazta bola bat. Zertatzen da gaztarekin eta munduko errekorrekin, zergatik? Banik horrelako bate gustora dazatuko nuke, baina gurtzeko ordua daukagu gaztarik gabe gaurkoan. Mai Gorostiaga Pozo datorren aster arte. Placer bat. Eneko Iturbe datorren aster arte. Datorren aster arte. Goiuri Ezeizaren diazu bihar arte. Bihar arte. Eta entzuleok zuek plazer baduzegu bihar goizeko 10:05 hemen izango gara zuekin kafea hartzeko prest gaztarik ezpada bintzat. Ondo izan eta bihar arte. Keep calm and bigarren kafea.